Aitalen untziak rombotietan ez bada. Eta non bakar dadea eroritakoa bila ekaitzetan hautsia. Eurita dira aberatzen jana txiroaren ugia ez bada. Eta non galtzailearen irabazi urriak mila gubatan erdituak. Eta emagalduaren gaueko musuak semeak baztertuak iuntze okretan. Eta neska virginaren petalo iriak izabortzaz lapurtuak portaletxetan. Euriak kantoietan, euriaren erresuma kantoietan. Euriak kantoietan, euriaren erresuma kantoietan. Bueltakadoan bidea aldatu zen, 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 bueltakadoan bidea. Landaretan aizto denek naramaten onbait Dafneren sustraietara. Beste bidaipa maitasunera, maitasunera. Tamildegi gertzean, zigarroen lausoz, irudikatzen zaitxu, irribarre gaiztoz, biluzturen lotura zendoz. Oh, ametxen eroi, ametxen eroi, oh, ametxen eroi, oh, ametxen eroi. Lehenengo ziagoako denbora, tiempos de la primera ziagoa, kalkul B 3.25, Iru 25, Elantxobe B 3.32, Iru 32, Bermeo C 3.14, Iru 14, Zierbena C 3.30, Iru 30, Luchana B 3.35, Iru 32.
Zilegi jertzea zigarroen lausoz irudikatzen zaitxu iribarre gaiztoz iruzturen lotura zendo ametxen eroi ametxen eroi ametxen eroi ametxen eroi Egurra artian etzunda begizuri xakamatauta lorazko soineko ziozita azkeneako gertu jantzita abitxulo zauzela bilobak esaten detzuna Ximurre derrik ez da inon irrixen dozuna baino Oroitizu elkarregaz gurutza genitxun zeruak esan dako berba eruak eruanak inaren egoaz emondako musutxuak Tiempos de la segunda ziaboga, bigarren ziabogako denborak. Kalkul B, 7:12, Saspi Amabi. Erantzule B, 7:23, Saspi Ogetahiru. Borneo C, 6:47, C, berrogeita Saspi. Zerrena C, 7:19, Saspi Miletxi. Utsaina B, 7:21, Saspi Ogetabat. Eruanak inaren egoaz emondako musutxuak bihotzian erreiataz ekatzu eskua mesedez bildu nadi azken lastanez Basoiaz politxori oraintziak lagaz eskuen eri tapatxua aztu barik txitxito eitzen zestan ari
Itzulinaz kantu isigia, zure izena barriz omentzera. Itzulinaz amama itxia, betirako zua gurtzea. Itzulinaz kantu isigia, zure izena barriz omentzera. Itzulinaz amama itxia, betirako zua gurtzera. De la tercera ziaboga, hirugarren ziabogako denborak. Kaiku B 10.54, Amar 54, Elantxober B 11.30, Amaika 30, Bermeo C 10.18, Amar 18, Zierbena C 11.06, Amaika 06, Lutxana B 11.19, Amaika 19. Los aplausos tengo el año pasado. Bihotza da bere oroimena, garratza uzten
hautza, aspaldiko kontu zarren hautza, utzeginez garbitzerik ez da. Galdu topitzen dira, bere bihotutzean, aurrean, bere oroimenean, malkoak erortzen dira zoruan, geratzen den egun argia itzaltzean, agur esatean, segundo. De la cuarta regata, laugarren txandako denborak, Kaiku B, 14, amazortzi, 89, 14-38-98. Elantxobe B, 15, 74, 15-24-76. Bermeo C, Amairo, 44, 13-44-52. Zierbena C, 14, Amairo, 14-38-13. Luchana B, Amalau, 49, 0, 14-59-03. Asko izan direla, azken egun sentiko ilunpera, erroen gizan mugak zeharkatzea, bizitzaren jolaza zailean, hartak beltzez markatu egin dira. Eta gure itzen zentuan neurteko ezintasuna, zeru mugetatik 1 zentimetrotara, eta rekabe kondartza honetan, azken eguz izpitia itzaltzen da. Bere oroimenean, malkoak erortzen dira geratzen den egun argia itzaltzean, agur esatean, elkarrengandik urrutzean eta ezinezkoa da bertara itzultzea. De la primera ciaboga, lehenengo ziabogako denborak, Elantxobe A, 3.26, 26, Bermeo B, 3.07, 06, Kaiku A, 3.10, 10, Zierbena B, 3.19, 19, Portugalete, 3.34, 24. Enuen inoiz pentsatu joango zinenik, aurrera begiratzean ez da zerurik, urdinak ziren ta gorriz direz talirik,
arrazoirik, ez da sekreturik, ez bilatu errudunik, ez baduzu errudurik. Dani nahi zure zain dagoena, gau bakarretan lehena, beldurra dainotzen hauena, nire hitzetan barrena. Betirako izango zela esan zenidan, hiltzatu dira buruan azken eguna, uda garaian aztuta gelditu dira, nolabait bete ninduenak iez egin dit. Ezer esan barik, zu sentitu nahirik, hemen nago bakarrik, gaur ez dut beldurrik. Dani nahi zure zain dagoena, gau bakarretan lehena, beldurra daitotzen hauena, nire hitzetan barrena. Ni nahi zura pizten duena, hotzak hausten nauela, etengabe galtzen naizena, nire hitzetan barrena. Dani nahi zure zain dago. Puntos de la segunda ciaboga. Bigarren ziabogako denborak. El antxoko da 7:19, zazpi hemeretzi. Bermeo B 6:37, 6:hamazazpi. Kalku A 6:43, 6:43. Zierbena B 6:55, 6:55. Portugalete 7:30, zazpi hogeita hamar. Nolabait bete ninduenak iez egin dit. Ezer esan barik, zu sentitu nahirik, hemen nago bakarrik, gaur ez dut beldurrik. Dani nahi zure zain dagoena, gau bakarretan lehena, beldurra daitotzen hauena, nire hitzetan barrena. Ni nahi zura pizten duena, hotzak hausten nauela, etengabe galtzen naizena, nire hitzetan barrena. Dani nahi zure zain dagoena, gau bakarretan lehena, beldurra daitotzen hauena, nire hitzetan barrena. Ni nahi zura pizten duena,
la tercera ziaboga. El anchoque A 1103, Amaika 0 Bermeo B 959, BH Berrogeta Merechi, Calcu A 1012, Amar Amavi, Ciervena B 1032, Amar Oetamavi, Portugalete 1127, Amaika Oetasaspi. Más ayuda, por favor.
20 segundo. Sartuta zainetan, etorriko da azken finean, bularra pistan, nere konkistan zaldian, gainean, talabaztan, egoizaztan, sartu dadila, betiko talabaztan, talabaztan, egoizaztan, talabaztan. Ez dago printzen urdin ederrik, musuan zain, emona izalterrik, zanazkatu naiz, nagonez garaiz emango dizut nik. Deklarazio espena norra, ezezkoa izan da gogorra, malkotan urtuz, kasi bihurtuz da azukre goxkorra. Talabaztan edo ezaztan, kalabazetik, sartu ez kalabaztan, talabaztan edo ezaztan, kalabaztan. Talabaztan edo ezaztan, kalabazetik, sartu ez kalabaztan, talabaztan edo ezaztan, kalabaztan. Talabaztan edo ezaztan, kalabazetik, sartu ez kalabaztan, talabaztan edo ezaztan, kalabaztan. Talabaztan edo ezaztan, kalabazetik, sartu ez kalabaztan, talabaztan edo ezaztan, kalabaztan. Nire herriko plazan. Is strong to deal with the situation. Tiempos de la primera ziaboga. Lehenengo ziabogako denborak. Gostu B, 3.12. Iru amabi. Arkote A, 3.32. Iru hogeita amabi. Zierbena A, 3.09. Iru bederatzi. Lutxana A, 3.28. Iru hogeita sortzi. Bermeo A, 3.09. Iru bederatzi. There will be no doom. Have pity on those whose chances grow thin. There ain't no hiding place from the Father of creation. Yeah, yeah. One love. What about the one? One love. What about the next? Get together and feel alright. I'm fleeing to mankind. One love. In the Lord, and I will feel alright.
Bigarren ziaboako denborak, tiempos de la segunda ziaboga. Deustu B 6.52, 6.52, Arkote A 7.31, Zazpi 31, Zierrena A 6.38, 6.28, Luchana A 7.22, Zazpi 22, Bermeo A 6.38, 6.28. Ilun beranoa ala, iria piztu zait Berlingo patio ertzetan. Memoriak zure ahots, urrunaz diostat zaudela, hemen ezin. Neguak elurrarotz, ugari dakarkit kartak txuriz idatziz.
gain dira lehu. Hirugarren ziabogako denborak. Quintos de la tercera ziaboga. Deustu B, 10-25. Amar 25. Arkote A, 11-26. Amaika 26. Zierbena A, 10-0-0. Amar 0-0. Luchana A, Amaika 0-9. 11-0-9. Bermeo A, Itzultzeko Ai bihotzik banu Amesteko Bidaitik banu Itzultzeko Ai bihotzik banu Amesteko Iun bera noala Iria piztu zait Berlingo Patio ertzetan Memoriak zure ahots Urrunaz diostat zaudela Hemen ezin Ilun bera noala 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 Vamos a Berlín. No quiero reproches. Carretera y speed. Toda la noche. Te voy a hacer bailar. Toda la noche. Nos vamos a Berlín. No quiero reproches. Carretera y speed. Toda la noche, toda la noche. Barraren kontra etzan da Mila koloretan blai Inon aurkitzen ez diren Deabru erien zait Bekatu da arnaztea Bekatu lokartzea Kearen espazioan Guretan aldentzea Ezazu Zinpabetan Galdu zenuen Angabeltza Ezazu Zinfernutan Toponika Neuzko argienpean Ezagutu enuen elkar Dantza latinoen mendean Niregin zintudan Berria finu ingizan Gora eta bera Komunetan landatzeko Zirik ezen falta Barraren kontra etzan da Mila koloretan blai Inora aurkitzen
Galtzen ez diren deabruerien zai. Bekatu da arnaztean, bekatu lokartzean, earen espazioan, guretan aldentzean. Ezazu, zinpabetan, galdu zenuen, tanga beltza. Ezazu, zinfernutan, toponigaz. Miesga. Aprovechate con saltar la Juan lente. Allá en Brasil Bigarren ziaboako denborak, tiempos de la segunda ziaboga. Deustu A 707, Saspi 0 Saspi. Izuntza B 659, 6 berrogeta meretzi. Parkoto B 701, Saspi 0 bat. Mundaka 711, Saspi amaika. Parkote C, Saspi 0 bi, 702.
Hirugarren ziagogako denbora. Tiempos de la tercera ziagoga. Deustu A 10:50, Amar 50. Izuntza B 10:35, Amar 35. Arkote B 10:37, Amar 37. Numbaka 10:55, Amar 55. Arkote C 10:38, Amar 38. Si calle 3, no utilices tacha, por favor. Segundo.
número 7, zazpigarren txandako denborak, deustu A, 14:33:43, amalau, 33:43, izuntza B, 14:08:41, amalau, 8:41, arkote B, 13:58:76, amairu, 48, iru, Tiempos de la primera ziaboga. Lehenengo ziabogako denbora. Ondarru B, 3:17, hiru hamazazpi. Itsasoko ama B, 3:14, hiru hamalau. Ondarru A, 3:11, hiru hamaika. Itsasoko ama A, 3:12, hiru hamabi. Goitik bera, pasaukoka potxikoan, azke sentitzen hasi, guzti-guztiken, laguetan dagoetik bera, zanturten zen irunean, bardin gauzten diren, kalien. Euritan dantza, sentitzen naz, topera nau, eurin orkez nau geldituko.
Hirugarren ziagoako denbora. Tiempos de la segunda ziagoga. Ondarru B 6.57. 6.57. Itsasoko ama B 6.49. 6.49. Ondarru A 6.44. 6.44. Itsasoko ama A 6.39. 6.39. Mira, para un pinito, 65. Todavía eres una tía. 75 y nada, la mejor todavía de la mañana, Incluso ahora que ya no hay miedo, que nada entienda, sal de baño, brillo dorado en la piel. Y un beso sincero en la boca. Pies descalzos, arena, brillante, Hirugarren ziagoako denbora. Tiempos de la tercera ziagoga. Ondarru B 10.32. Amar 32. Itsasoko ama B 10.23. Amar 22. Ondarru A 10.14. Amar 14. Itsasoko ama A 10.09. Amar 0.9. Todos al cielo, calma, quietos, cojan aire, quizá nos toque correr. Que al menos quede el recuerdo de aquel momento tan perfecto con la cabana y claqué. Es un parpadeo, un rápido destello, un rayo de sol.
zerrendako denborak, ondarru B 14.05.63, amalau 0.5 hirurogeita hiru. Itsasoko ama B 13.52.52, amairu berrogeita hamabi. Ondarru A 13.33.66, amairu hogeita hamairu hirurogeita sei. Itsasoko ama A 13.25.64, amairu hogeita bost hirurogeita lau.